Kanpoko San Michel Garikoitz eskolako ikasleak Vatikanora abiatuko dira laster body tap ikuskizun bat eskaintzeko. Noren eta aita zainduaren aintzinean, jarraian xehetasunak eskainiko dizkizuegu gaurko saioan. Arratsaldeon ikusentzuleok Kolibri abesbatzaren proiektuaz gain medikuntza soziala eta funtzio publikoko langileek gaur Baionan antolatu duten mobilizazioa hizpide izango dugu, besteak beste lan baldintzen hobekuntza bat aldarrikatzen dute. Guk nahi genuen CGT, FSU eta Solidarekin aldarrikatu, babestu soziala eta osasun munduko langileen egoera zen. Erasotzen gaituzte azken urte hauetako politika publikoek, gero eta murrizten dute gehiago, eta orduan guk diru publikoa eta laguntza publikoa behar dugu bai sektore publikoan, baita ere enpresa pribatuetan, gai hauetan, arlo hauetan lan egiten dutenak. Mezua entzunarazteko ekintza simbolikoak egin dituzte departamentuko kontseiluaren aintzinean eta baita Luido Fualizeoan eta ospitalean ere. Ekintzen bidez, zerbitzu soziala eta funtzio publikoaren beharra nabarmendu dute. Jaiotzen garenetik hil arte behar ditugu halako zerbitzua, bai haurzaindegiak, bai eskola, bai ospitala, bai zaharren egoitzak, eta halako lanbideak ez dira batere ongi baloratuak, eta azken urte hauetan egia da, diru gero eta gutxiago da, eta karga gehiago, ardura handiagoak eta jende gutxiagokin. Orduan hori salatu nahi dugu. Gaurko mobilizazioekin lan baldintzen hobekuntza bat eskatu dute manifestariek. Lan baldintzako beagoak, jendearekiko lanbide guzti hauek oso gaizki ordainduak dira, orokorrean, jendea etxean, zaintzen, jende zaharra, jende elbarituak, badituzte soldata oso txarrak. Gu funtzionarioak ere azken hamarkada hauetan gure indizeko puntua izoztua da eta ez du bat ere segitzen prezioaren igoera, eta orduan gero eta zailagoa da guretzat ere bizitzeko, eta eskatzen dugu berriz inbertitzea lanbide horretan eta arlo hauetan zen. Ez gara guk osasuna, ni ospitalekoa, ez gara enpresa arrunta eta ez gara merkantzia bat. Eta ezin dugu utzi saltzen hori pribatuari. Justizia sozialaren aldeko borroka karrikara eramateko eta mobilizatzen segitzeko prest agertu dira. Euskal Herriko Laborantza Ganbarak azaroaren 23 arte iraungo duen aurtengo dirubilketa kanpaina aurkeztu du. Aurtengo lema hartu dugu biharre laborari, hori da Lurramaren berlema, zenta behar baitugu etxalden segida hori segurtatu laborantza mailan plantatzeak ere emendatu niuntik albalima da, eta beraz hori buruz kanpaina hori egiten dugu. Lehen aldiz, sare sozialetan eta bideo bidez sustengatuko den kanpaina, Sabina Urkadek egindako 5 bideoren bitartez. 5 bideoetan dira laborari potretak, badira 3 laborantzan plantatzearen ikuspuntutik landu ditugunak eta beste 2 segidaustearen ikuspuntutik. Importanta zaukula alde batetik erakustea transmisioaren eta instalatzearen anistasuna, eta bide hortik ere Laborantza Ganbarak segurtatzen duen zerbitzua lujalde mailan eta beti ere laborantza erronkeri begira. Eta zentzu horretan kanpaina hau ezinbestekoa da, iaz, ia 180.000 euro bildu zituzten. Elkartearen aurrekontuaren 115. Diru emaitza horiek guretzatko beharrezkoak dira, zenta alde batetik gure autofinantzamendua behar dugu segurtatu, eta ere Laborantza Ganbarako gure egoitzan ere obra txipi batzu egin, eta holako horiek gure gain dira, eta beraz diru emaitza horiek guretako beharrezkoak dira. Oartzen gira hala ere azken urte hauetan apaltze txipi bat badela. Biztaena oraiko egoera politikoa ere hor dela,
Ez dakit nora buruz abian giren, elkarte gisa, laguntzak segituko dutenez, kolektibitateen aldetik, zehinekoak izan direnak, konbenioak ditugunak kolektibitate hoigin ze bilakatuko diren, horrekin gira, horrekin bizi gira. Eta bizitzen jarraitzeko herritarren babesa behar, erran bezala, azaroaren 23 bitartean. Aita Santuaren aitzinean, boditap edo gorputz perkusio ikuskizun bat eginen dute kanpoko San Michel Garikoitz eskolako ikasleek datorren hilabetean. Hezkuntza munduaren jubileu urtea ospatuko da Erroman, urriaren 27tik azaroaren 2 eta inaugurazio ekitaldian eskainiko dute ikuskizuna. Entxeguekin jotake topatu ditugu boditapa egiten, esku, hanka eta gorputzatalak joz egiten den dantza ritmikoa. Duela hilabete deitu zioten irakasleari Italiako hezkuntza ministeriotik proposamenarekin. Nazioarteko ekimena da, urtero nazio batean dago eta aurten Erroman da. Joanen urtean Osakan zen. Eta helduden urtean estatu batuetan izanen da. Eta sartu dira harremanetan nerekin aukera da eta xantza dugu zinez bai. Erratza dirudi baina konzentrazio handia behar da erritmo eta gorputza tal ezberdinak koordinatzeko. Piskat zaila eta gero normalki. Gero ateratzen da hola bat batean edo? Bai, ateratzen da... Estapenean lana aski, lana badar ere egiteko estapenean. Eta gero mugimenduak errepikatzen dira. Astapenean piskat zaila zen eta gestua handiak egin behar dira. Astapenean zaila zen, baina orain sartzen da egin ez. Musika bat pentsatu behar da, bizite egin behar gira edo... Musika hautatu eta gero, keinuak egin behar dira, pentsatuz, koreografi bat pentsatu behar da, hori luze da, egitea, pentsatzea, sortzea, eta gero irakastea ere luzea da. Zinez motibatuak dira aurrak, baina luzea da memoritzatzeko. Covidaren ostean hasi zen ikasleekin boditapa lantzen. Beti urtero proiektuak egiten dituen, bereziki kantuarekin, eta izan da Covid. Asmatu behar zen atera bide bat, artea berriz egiteko, oino egiteko, musika egiteko, baina kantatu gabe, zen posible niretzat, zaila zen niretzat, maskoarekin, haientzat, irakusteko kantu bat, erakasteko, eta pentsatu dut, bitartean zer eginen dugu, badugu gorputza, erabiltzen alda, erritmoa dugu gorputzan, egunero, orduan, hori erabiliko dugu. Ikaslei albistea emantzien unea ez du inoiz ahantziko. Momentua magikoa zen. Ez da posible, egazkina hartu behar da, eta han Erroman, eta Aita Santuaren aurrean, ez da posible, zinez egia errandu Martinek magikoa zen momentu hori. 3 aste hasten gira trebatzen, koreografia horrentzat. Biziki kontent izan gira. Zenta proiektu biziki handi bat da. Urtero egiten da hezkuntza munduaren topaketa hori, baina aurten jubileu urtearekin bat egiten duenez, Vatikanoan ospatuko da eta Aita Santua izanen da bertan. Donibane Loitzunen Rabel boleroarekin, Kanboko Arnaka jauregian, Biarritzeko Malandan balletarekin, edota Joko Olimpikoen kari egindako ikuskizunak landu izan dituzte. Biziki baikora da, aurrentzat biziki konten dira, arro dira ere bai, eta segitzen dugu urtero, orain hori nahi dute, urtero, zer da urtengo proiektua. Urrena berezia izanen da Aita Santuaren aitzinean. 75 lagundu azorotara ikasle eta irakasleen artean, Kanbotik Vatikanora, euren bizitzako musika klase bereziena bizitzera. Batean argia piztuko da eta hor izanen da, goazen. Ikusentzuleok Kanboko kolibri abesbatzarekin amaituko dugu gure saioa. Bihar arte!